Arrasti ondan hori, eta eskerrik asko eguraldi euritsu honetan aterpea topatu duzuelako edo bilatu duzuelako hemen. Ez dago berogailurik, baina elkar berotuko dugu, ez dago arazorik. Gaur gurekin hemen bertsolari handi bi daude, eta bertso zaletasuna apur bat daukana, baina bertsotan supertxarra den bat. Beraz, bai, nik aitortu egin dut beti, oso txarra naiz bertsotan, eta ez naiz bereziki jarraitu izan ditut txapelketak eta horrela, baina bertsoak kostatzen zait. Zuek minutu batean egiten duzuena, gero hitz egingo dugu, nik beharko nuke urte bat bertso bat egiteko. Txartu egiteko, ez da? Txartu egiteko gainera. Orduan, atea kontua. Hobetu da, lehenengotik bota, minutu batean, talizan. Hori da. Xabier Amuriza Etxanokoa da, bertsolaria, ikerlaria, idazlea, itzultzailea, abadeoia, letraegilea, politikaria ere izan zinen, Manuel Lekona saria jaso zenuen 2019 urtean, eta azken lana, nik apuntatuta daukadana da 2023koa, lan kolektibo bat, Euskara orain eraginkortasuna helburu. Hori da azkena? Bai. Publikatu duzun azkena? Azkena kolaborazio txiki bat izan zen hori, nik azkena egin dudana da batez ere nire webgune bat sortu nuen, Ara? amuriza.eus, da hor dauzkat lan batzuk. Orduan pentsatu nuen, zertan ebiliko nahi zamen, argitaletxe egin burrugandan eure buruarekin, da webgune bat egin, bota da esetanak eta han. Eta han publikatzen duzu? Badaude, lan batzuk badaude, bai. Baina paperean publikatu ez direnak? Ez, paperean ez publikatu ez direnak. Ara? Bai, esate baterako paperean publikatu ez dena, esate baterako enaz-banaz, batura, ekarri nuen, batuan, eta orduan hori, webgune horretan dago, eta orain dugu ere ez dagoak gogoan zer, 11 edo 12 dira, eta ez ditut begiratu, baina handaude. Handaude. Moztu ez badira, horrek epe bat izaten du. Webgunean? Webgunean... Ordaindu ezik. Bai, bale. Bueno, ez diate esan ordaindu behar denik urte birako edo. Bai, hor daude. Hor daude. Bueno, oso ondo. Nerei Bartzabal markinakoa, ala semengoa zara? Markina semengoa, baina jaiotetxea markinan legoke, semenen baino. Ondo. Markinako lagun batek behin esan zidan, markina ez da lesistetzen, dena dela semein. Galitu nintzen? Semein darreko izaten. Arezkero beti galdetzen dut. Ez bada. Bertsolaria, idazlea, baita ere kazetaria, nerabe zarenetik zabiltza bertso munduan gora eta bera, badaukazu liburu bat, Gloria, kaleratuta dagoena, euskaraz kaleratu zen, baina orain gazteleraz kaleratu du Konsonik. Hori da. Eta orain hori defendatzen hasiko zara? Defendatzen, bai, ibili naiz gira txiki bat egin genuen Kataluniatik eta ikasi nuen, gazteleraz defendatzen nire liburua. Beraz, ez dut uste oso ondo defendatu nuenik, baina egin genuen alegina eta bai. Izan bertsolari, izan kazetari, izan idazle, izan politikari, etengabe zuen buruak eta zuen sormelana defendatzen ari zarete, ez? Ari nintzen, ni orain badakizu beste galazia batean bizinezela. Honelako aukera batzuetan, defendatzen dut, gogoratzen zaidan, alendik, baina nik orain defendatzen dut nire burua. Bale, oso ondo. Nire lana ere, bai, baina ez. Orduan, orain bizinaiz, egoera pasebo batean, eta urteak aurrera, baina ondo bizinaiz, eta ez daukate beste munduko prezentziorik, nireak amaitu dira, baina zure galderi erantzuteko beste uste dut izango naizela. Bale, errezak jarriko ditut, Galderak beti dira errezak, erantzunak dira zaiak izaten direnak. Zailduko dizut behar bada pixka bat. Bale, oso ondo. Begira, eguraldi hau ikusita eta zuek hautsarekin ere lan egiten duzuela jakinda, zer egiten duzu, hautsa zaintzeko, Nerea? Zuk zer egiten duzu?
Ez dut bape zaintzen, eta orduan beti sendatu egin behar izaten dut. Eta orduan neguan, etortzen dira strepsilsak, pastillak, propoleo, jengibre, piloa gauza. Egia da, uste dut, dela bertsolaritzan gitxi erreparatu izan dut zegula, edo nik behintzat personalki oso gitxi kantaerari, edo ez ondo kantatzeari, ondo proiektatzeari ahotsa, eta askotan izorratu izan dut ahotsa, bertso saio batean, gaizki kantatzearren, ez tarritik dana, edo asko forzatu, eta orduan hipotekatu datozen bertso saio guztia, baina bai, negua da, guretzak danontzako garai tenso xamar bat. Ez da irakasten bertso eskoletan ahotsa zaintzen? Ez. Ez, nik estarriko arazoen batzungatik fonia eta batekin ibili behar izan nuen, baina bertsolaritzan ez da erraza, zeren kantatzea, baina nik behintzat, nik tenore agotza daukat, eta tenore agotza beti izaten dira, makaloak zelan baite edo hain urrun iristen ez direna. Zenbat eta garrabeagoa, agotza orduan, ni gehien bat izorratu naguna ez da kantatzea. Kantatzean beti edo gazu edo mikrofonoa edo denbora mugatu bat edo zu bakarrik edo suposatzen da ez dagoela burrundadarik. Estarria nekatzen du eta ondatzen du jendarteak. Bai? Bai. Berba ozen egitea. Izketan, tabernan, bertzotan, joaten zaren tokien, ez duzu bertzotan bakarrik egiten, kantatu eta alde, ez. Geroan, jende artean, egun pasan, han ebili behar duzu. Normalean, bertsolari bat abilen tokiak, zaratatzuak, euforikoak, animosuak, izaten dira, jendea galtu, hitz egiten dizute, eta han, zarata bat dagoen tokian, entzuna izateko, bortxatu egin behar da. Bestela, zeizu entzun da zer, esaten badizu, eta hor da, hor. Gainera hor ezin duzu, foniatra batek eman ditzake arau batzuk eta norabide batzuk horrela eta klase batean behar bat aplikatzen tabarna batean nola aplikatzen duzu hori? Jendea ez dizu hori onartzen. Jendea ez da isinduko eta zu ere zara isinduko eta gainera berotu egiten zara eta barruak ere nekatzen duz, jartzen baduzu euforia pixkat esaten duzun hortan, orduan bortxat hor. Eta hor nola bertsolari batek denbora luzea egin behar izaten duen jende artean, ni behintzat hor nekatzen nintzen gehien. Kantatzen ez hainbeste ez dakit nerearen esperientzia. Ez dakit alako agian ondo kantatzen, nahiz da umetan abes batzean da ibili nintzen, eta erakutsi ziguten nolabait diafragmatik kantatzen, ez da proiektatzen ahotsa modu batean, eta askotan saiatu izan naiz, eta gogoan dut alduntze bertso eskolan ere momentu baten egin genuela ariketa moduko bat, foku guztia kantaeran jarrita, ez mezuan, ez bertsoan kantaeran, eta ez nintzen gai, ja momentu batean burua edo pentsamendu sortzailea tartean sartzen denean, erabat deskonektatzen nuen estarritik eta ariketa hortatik. Nik uste dut igual lan asko egin behar dela, naturalizatu alizateko movimentua bera, ez? Baina, ezagit, improvisatu behar duanetan, badirudi beste organo guztia ez daudela, eta bakarrik hau dagoela, eta zaila zen, bai. Ze kantatzeko orduan oso zerebralak zarete. Kantatzeko orduan, zer? Bai, bertsoa sortzeko orduan zerebralak zarete. Zer pentsatzen da lehenengo letra edo doinoa? Doinoa erabakitzen duzu. Bai, normalean doinoa momentu batean erabakitzen duzu, eta gero saio batean erabakita dago. Da orduan ez dago zu hori erabaki beharri. Zu bakarrik ari zaren dian, gauza bat da txapelketa eta beste gauza bat normalean bertsolari ez da txapelketan ari. Normalean, jende artean, normalean jaigiruan gainera. Jaigirua beti da, zahatatzua eta beti da alako impulsiua, eta orduan norbera ere, pixka bat maila horretan jartzen da, eta hor pixka bat funtzionatzen du, bai estarriak ondo edo gaizki, hor, zezu ere hor zabiltza, eta bertsolaria daukan gauza on bat da, jendearen parean zabiltzala. Ez da holtza batean kantatu, gero baten bat, ez dakit, autografa batzu sinatu da hor, baina ez dakoazu behar bada, beste zailtasun batzuk izango dituzte, baina jendearekiko konexio zuzenik eta direktorik jendearekin
ez dago, bertsolaritzan bai, eta gehiago afari bat edo baskari bat edo horrelako badainen basuan zaude. Orduan ezin duzu hori. Hori da abantaila handi bat, baina baita desabantaila bat ere. Bai, ze ba? Bai, zerbaitegatik beste artista mota batzuek nahi izaten dute distantzia bat eta zerbaitegatik nahi izaten dute apartatze bat zergatik, jendarteak aldreaztu egiten zaitu edo ez dizu, batez ere konpromisoko saioetan, baina gu bertsolarien ibileran jendarteak ez digu aparteko arazori jartzen, ze hori da gure bizia. Bai, estarrirako bai izaten da. Ze horre gili behar duzu. Eta gainera, zoazen tokian, jendeak nahi zaitu berbetan, hizketan. Jendeak entzun nahi dizu, ez bakarrik kantatzen. Hizketan ere bai. Urreatu egiten zaizu, eta hitz egin nahi du zurekin, eta gainera zure hitzak entzun nahi ditu. Eta nik horren esperientzia, gazte egin asko ibili izan nintzen garai batean, da, jendea ikusten badu bertsolari bat atorla eta erdi, bazter batean erdi geldi edo, xilik edo geldi dagoela, bere ala esan du, ze gertatzen zaio horri. Ez zaio zer gertatzen, baina ez du oraindik, edo ez zaio gustatzen, edo orduan jendea nahi du, zuk jendartean egotea eta jendartean gainera gauzak esatea eta zuzen edo oker, baina jendeak entzun egin nahi zaitu, ze joango zara eta gehiago zaitu guzuk urtebetean edo gehiago sekula igual. Orduan hori jendearen konetatzeko ez bakarrik holtza. Jendartea oso importante da, bai norberetzat, norberari ere gustatu egiten zaio, baina batez ere bildu den jendea eta batez ere afari batean edo hurbilean bildu den jendea zurekin egon edo hitze edo entzun egin nahi zaitu. Eta zu jendeari entzun egin behar diozu alde horretatik, ze jendeak hori ere nahi du. Orduan, niri hor, estarri kontuan, niri hor nekatzen naiz. Norbera ere lantzatu egiten da, eta burrundadak badia, eta jendeak altu hitz egiten du, eta norbera ere bai, eta azkenean amaitzen duzu lehortuta eta estarria ez da. Zuri ere pasatzen zaizu? Zuri ere pasatzen zaizu hori? Bai, nik uste dut, Xaberrek esan duen aritik, bertsolariaren neurria oso zaila dela, neurri soziala, oso polita, hau da, herriz-herri ari gara antolatzaileekin herritarrekin bazkaltzen, esan dut, parez pareta hori zoragarria da, ez dago kamerin horik, ez dago aparkalekurik askotan ez da ere, esan dut, badu pila bat, ez dago mugarik gu babesteko edo ez da konzentratzeko ere askotan, ez? Nola izaten den bertso bazkaretan, ja, kafea ekartzen dizute, eta ja, mikrofonoa kafearekin, ez? Da, ostra, ez? Komunera joaten gara bilatzeko 2 minutu, nolabait pixkat isolatzeko, ez gero lan egin behar duzu, ez? Orduan, da neurri zaila, polita, batez ere gero aurkitzen duzunean jendea beste dozen espazioetan, eta gerturatzen zaizunean, benetan bere herrikoa bazina bezala, ez? Esaten dizu, igandero zauden nire etxeko telebistan, orduan badagolako familiartasun eder bat, gustatzen zaidana eta pixkat urruntzen gaituen artista ukiezin, artista ez dakit ez, goragoko maila hortatik, hori polita da, oin baliteke batzuetan ez egotea zure momenturik sozialenean, izatea aste oso txar bat eta beretzako da bere herriko saioa, baina zuretzat tamalez da asteburu hortako beste saio bat gehiago, eta orduan nola neurtu zure indar sozial hori lan egiteko, baina eraberean ezaitzan esprimitu alegin sozial horrek arratsalde hortan edo bazkari hortan edo ez dakit, orain ikusten ditut nire inguruan bertsolariak haurdun, ez? Eta nola ikutzen dieten tripa baimenik gabe, nola kaizena, noiz dator ez dakiz zer da, baina zein zen persona hori ez dakizu zeinek ikutu dizun tripa, ez? Bueno, Euskal Herriaren neurria bera ere badela pixkat, ez? Familia, atxo, Euskal komunidadea bada bere hortan familia bat, bere alde on eta txar guztiekin, orduan bai, neurri berezia da bertsolariarena. Bertsolaritza literatura da? Bai. Gari gabe. Nik uste bai ez? Bai. Definizio moduan, literatura orala, esaten zaio, hitz bat esateagatik, baina bai, hitzekin zerbait egitea edo zerbait tentan saiatzen zarenean,
hori da literatura, baina literatura orala esaten zaio, zergatik orala pixka bat hizkuntza dominatzeo jakitea nahikoa den mailan ari zarelako. Orain hori baldatu egin beharko litzateke behar bada, zeren orain ia ez dago bertsolaririk liburu bat idatzi ez duenik, orduan bat edo bi edo dozena bat, ez da? Orduan guruzatu egiten dira liburu bat idatzi duenak, liburua bere buruan dabil edo egonda dabili da. Edo idazten duena zutabeak, egunkarietan idazten, orduan batetik bestera hor, orduan trasbasea nahita ez egon behar du, eta batez ere soietuak baldin badaki zerbait lehiaketan egin behar duela, saiatzen da, baliatzen, idazten duenetik, ze normalean idazten duena aurrera joaten da, bat-batean ateatzen zaizuna baino, orduan ergela eta tentela ez bada, ahaleginduko da, baliatzen, beste arlo batzutan egin dituna, bertsolaritzara ekarten, metafora, gitza, dana alakoak, gero bereziki, bertsolaritzatik ere, ura baliatuko du, baina ekarriko ditu, bere buruan dabiltzan iturri guztia orduan. Literatura da, eta beste literatura batzuekin batera dabil buruan. Orduan, nereak bar gloria buruan izango du. Gauza asko hori egiteko, buelta asko mandizkio buruari, hor dauzka, ideia, metafora, danak etzaizkio unean bertan etorriko, baina seguruenik, hor erabili duen, bai metafora, bai gauza konkretuak edo, eta bai metodoak edo zerbait, ekarreko du, bat-batean edo aterako zaio. Normalean behar bada, ez zaio berez aterako, baina ekarreko du errez, hor dauka. Orduan literatura da, orala, beste literaturekin batera da bilena, noski. Nun daude, batasunen nun dago, buruan. Buruak horrela nahi danean ekartzen dut, nahi danean eusten du, ez. Orduan, normalean, alegin bat egin behar duzu, baina baldin badago, eramango du, zeo zer, bat-batekora ere, oral horretara ere, eramango du, literatura idatzitik edo letra batzuk egin badituzu, haiek, pentsatua dituzu, haiek zure buruan dabiltzak orduan. Nereari, ziur nago, hori gertatu izango zitzaiula, eta orduan ikusten da, bertsolari baten aurrerapena ere. Aurreratzeko ere gai izan behar den oski, batzuek idazten dugu asko, baina behar bada zaigu pasatzen hainbeste bat-batekora, baina normalean pasatuko da. Nik hori neure esperientzian, ni txapeldun izan nintzanean, zutabeak idazten dituen egunero. Eginen, orduan, zutabeak bat, naizta eguneroko izan, beti zerbait gehiago pentsatzen duzu, edo egiten duzu. Orduan, saio batera zoazenean, zerbait ustez ona edo gustatu zaizuna badago, gordeko duzu edo saiatuko zara bat-batean ateratzen. Beti ere, neurtu beharko duzu, aplikatzen ari zarela, literatura oral batera ezin direla abstrakzio handiegiak izan, baina txapelketa batean, zergatik ez, baina bertso zaio normal batean, bertso bazkari baten, hori norberen neurriaren arabera dago, baina nik hori nahi nuke, nereak esan dezan, ze bera dauka novela ikaragarri bat egin da, Bar Gloria, eta nik nerea aspaldi ez dut jarraitu bertsolaritza, baina suposatzen dut, hortik, bere bat-bateko bertsogintzara, badagoela lotura. Gauza lotura eta ekarpen asko egin dizkiola bertsolaritzari batekoari, hor egin duen lanetik. Nik uste dut, klabea dela zuk esan duzuna, eta da aurreratu egiten duzula, bezpada pentsamenduan edertasunean edo gauzak esateko modu baten bilaketan ari zarela behar bada testu gintzen ari zarenean, ez izan iritzian, izan liburuan, azkenean denak gara gu, bertsolaria gara gu, idazleak gu gara, eta kezkatzen zaituzten gaiak beti izango dira hoiek, ez? Orduan saiatuko zara lantzen, eta pixkanaka eramango dituzu puntu batzutara, egunez egun lekuz aldatzen joango den puntu bat.
Hortaz, niretzat ere literatura da bertsolaritza, baina bai sumatu izan dela historikoki nolabait ahozko literaturaren ganako, ez dakit gutxiespentxo bat edo ez, behar bada literatura idatzitik, edo akademiatik, edo datorrena, herrikoia izatearen gutxiespena, edo literatura jasoa izatearena, eta pixkat kontrapuntuan jarri izan dira iruditzen zait, baina sinesten dut elkarrengandik pila bat edan dezaketela, pentsa, ni liburua idazten ari nintzen garaian, beldurrez bizi nintzen, ea, bertsosaioren batean antzerako gairen bat jarri eta aterako ote zitzaidan, ja liburuko, mundu hori edo, ni hor nengoen obsesionatuta, eta batean esatu nuen, igual personaje hau jarri didatena antzekoa da, eta ez du nahi ontaz kantatu oraindik ez, baina gehu gara osorik. Bai iruditzen zaiana arriskutsua da, eta gainera izan daitekena gutxi esgarria geuretzat batzutan, eta txapelketetan asko gertatzen da, txapelketaren inguruan sortzen den zurrunbiloan edo iritzien zurrunbilo hortan, eta da bertsolaritza erabat literatura baloratzeko tresnekin baloratzen saiatzea. Eta ez dakit, eta exigitzea bertso bati, novela bati exigitzen diozun berdina, nabardura berdinak, sakondera berdina, eta ezin da. Ulertu behar dugu gure testuak leku bat hartzen duela, gure baldintzak prekarioak direla denboraz eta egoeraz, eta adibidez askotan lehertu izan den meloietako bat izan da fikzioarena, ez? Ea bertsolaritzan fikzio sinesgarri bat eginote daitekeen literatura idatzean egiten den bezala, ez? Eta hor izan ditugu sekulako burrukak azken aldiko txapelketetan batez ere bizibilizatzen dira gehien burruka horiek, ez? Eta da, irakurleak eta idazleak paktu bat osatzen dute, irakurleak liburu hori hartzen duen momentutik, eta irakurlea fiatzen da idazleataz, ematen dio aukera bat orrialde batzuetan zehar, eta amaieran sinestuko du paktuari amaiera arte, edo etengo du, eta listo. Karo, hor denbora bat dago paktu hori osatzeko, baina bertsolaritzan paktu hori berehala egin behar duzu, baina ez ara ahots flotante bat, edo ez ara testu flotante bat, zara persona bat gorputz batekin, gorputz horrek kontestu bat dauka, gorputz hori modu batean irakurria izango da, ahots klase bat izango du, jendeak kokatuko zaitu nonbait zure pentsamoldez edo ideologiaz, eta gainera kantatzen ari zaren gaiak ere izango du kontestu bat publikoan, ez? Orduan, demagun, olentzero izan behar ba naiz ni gaur. Eta olentzeroren lekutik kantatu, nire bertso bera Xabierrek kantatuko balu, olentzeroren papeletik, segurazki sinesgarritasunean Xabier ja aratago legoke eta gertuago legoke, zergatik, gauza evidenteengatik, ezta? Olentzero, nahiz eta bertso berdinagota eta referentzia antzerakoak erabili, ez? Orduan, meloi hori askotan lehertzen da ez garelako ente invisibleak eta kapa desberdina dudelako. Beste adibide bat, ez nahiko sonatua izan zen, orain dela 2 Euskal Herriko txapelketa izan zen, ez? Hor polemika handiagoa izan zen, 2 bertsolari gizonezko ziren, eta batek besteari, besteak kamiseta larrosa bat zera malako jantzita, esan zion, ezak zer zeran gehi edo gai, kamiseta horrekin pentsatzen nian bai. Toran, bertsoa homofoboa zen, baina bertsolariak defendatzen zuena zen, bere personajea zela homofoboa. Pintore baten papela eman zioten, etxea pintatzen zuen pintore bat, eta berak dibujatu zuela bere buruan pintore matxista bat edo homofobo bat, ez? Eta, klaro, jasartzen gara debate baten, berak hori pentsatzen badu, ala ere zilegi da kantatzea, edo ez, pixka bertsolaritza azken urteetan, olako meloien artean dabil, eta batzutan meloiak ez dut zaizkigun urrutiei joaten, bapatekoa dela azteraino, ez? Zene dut, superdebate pertinentea eta interesanteak eta denak nahi ditut debatitu, baina ez akademiako sakontasunean sortziko handi batean, ez dakit, ez? Baduela hor gaude, pixko bat esatearen. Baina egia da, bertsoak bapatekoak badira ere, batzuk gelditzen dira. Gelditzen dira iraunkortasunez. Hori da, bapateko bertso batzuk bai gelditzen dira. Ez? Nereak esan duen ahitik, lehenengo bitxikeria bat, olentzeroren kasua epini duen ezkero, herribarra bat etorri zait. Olentzerorena? Konturatzen nintzen, Bilbon zehar da, umeak behiratzen ziatela, umeak eta joño. Ume horrek nien ezagutzen edo, eta joño.
Arago joan da, umea behiratzen zidaten da. Pentsatu nuen, hemen, ni umea hauek ez dira euskaldera. Baina gabona ziren. Pentsatu nuen. Hau uste dute holantzero mezela. Hori bizi izan dut. Gabonetan, umeek, txikiek, asko behiratzen diate, orduan normala da, ni gai hori jartzen badiate, umea behintzat, sinetsiko diate, nire esan du moduan, orduan alde horretatik, bentaja handia nago. Baina, beste alde batetik, bera egon daiteke bentajan, eman dezake sorpresa bat, estan, edo oso urruti dagoen personaia bat, urratzen badu, jarri zaion fikzio horretara, orduan meritua doblea da, baina bai, umea begiratzen zidaten, eta enitzen erraz konturatu zerretik begiratzen diaten, umeak, eta gabona zirela konturatu arte. Eta beste oso bat, esan duzuna, eta egia da, eta ez da hori bertsolaritza edo literatura orala alako gutxiespentzat hartzen dela. Ez, gutxiespena ez da. Errakuntza ikaragarria dago oraindik. Poesiaren antologia batean ikusi duzu bertso sorta bat? Behar bada bai, baina gutxitan. Eta zergatik. Nartuta dagoelako, orduan, literatura klasiko, poesia klasiko guztia, kendu behar dugu edo? Ez dago, zergatik? Ez dut ulertzen. Zergatik, poesia azken baten bertso sorta bat, da poema bat. Ona edo txarra, batzuk oso onak, beste batzuk oso txarrak, baina poema bat da. Poesia zer da? Nik neure adibide bat jartzeko, nire letra batzuk, bertso moduan egin da, arrakasta izan dute, batez ere, Immanuelen kasuan, kantak arrakasta izan zuelako, baina mendian gora poema bat da. Eta horrelakoak, ditu nereak, izango ditu beste batek, eta horiek bertsoa dira. Poesiaren antologian zergatik ez dira sartzen bertsoak, bertso sortak, poesia badira horiek ere. Azken batean, bertsolaritzan, batzuetan, Salvadorren gatik, baina poeta esaten denean, gutxiesteko izaten da, baina hori poeta, hori ez da bertsolaria tekitakako, hori poeta, batzutan gutxiesgarri, eta beste batzutan goragarri. Hori poeta, ez. Salvador da, bertsolaria. Salvadorren ale batzu dira, poema ikaragarriak, eta horiek, antologia batean, egon behar dute, batzuk, egon daitezke. Baina ez, errakuntza badago. Zergatik poesiaren barruan ez da sartzen bertsolaritzaren jarria batez, eta bat batekoak zaila da, kalitate hortara, baina beste elementu batzu dauzkate, eta izan daitezke poesian sartzeko meritu handia dutena, baina ez, hori bertsolaritza sail batean, poesia beste sail batean, eta zer da poesia. Orduan, nire ustez, ez da gutxiespena da inkultura. Errakuntza. Zeren, poema hon bat, bertsoz egin da, poema hona bada, hori, poesiaren antologian sartzeko modukoa da. Antologia handia bada, gehiago sartuko dira. Txikia bada, baina sistematikoki bertsoak direla eta aparte utzi, ez, hori errakuntza da, hori inkultura da. Hori, zuk esan duzun horretatik, nahi nuen hori, egin zeren, beti, ni ibili naizen tokian, ibili naiz esaten, eta bertso jarrietan batez ere kalitatea lortzen den bertso jarrietan, azken batean poesiaren nertua badago, eta zerk bereizten du poesia. Metaforak, abstrazioak, bertso sortak badaude horrelakoak, eta gainera, ulergarriago behar bada, poesia baino zezarritan, iluntasuna, ez da, poesia, iluntasuna, metafora, orduan izango da, baina orduan, gainera argitasun badago, orduan, poesiaren barruan tokia bate. Ez dago bate tokirik, ez dut ulertzen zergatik. Interesantea esan duzuna, pixkat bertsolaria versus poeta
antagoniko moduan aurkezteko interes horren atzean zer dagoen benetan, ez? Eta gogoratu hori zait, Miren Artetxeri entzuniola behin esanez, nolabait hizkuntza gutxituetako hiztun ona, edo hizkuntza hegemonikoko hiztun ona, zer den galdetzen dugunean, bi definizio desberdin ematen ditugula, alegia, frantses hiztun ona edo espainierazko hiztun ona dela, hiztun kulto bat, ikasketa dauzkana, irakurtzen duena, kulturara sarbide bat daukana eta bar, baina demagun, euskal hiztun ona esaten dugunean, eta hizkuntza gutxitu askorekin gertatzen omen da, baloratzen diren gauzak hiztun hori ontzat emateko, ez direla beste guztiak, baizik eta agian, herri txiki batekoa izatea, gurasoak ere euskaldunak izatea, jakitea esaten landare guztien izenak euskaraz, nolabait indexikalizatu bezala egiten dela eta ez universalizatu, baizik eta hiztun ona da, hau hemen, eta pixka bertsolaritzari lotuta, bertsolaria izan da euskal hiztun onaren lotura horretako batez, behar bada iruditerian, berriro goaz pixkat berezkora, naturalera, naturara lotuago beste leku batzuetara baino, ez? Uste dut mundu ikuskera hori badagoela horren atzean, poeta gorago, bertsolaria hemen, eta horren atzean hiztunak ulertzeko modu bat. Uste dut badago, egon daitekela edo. Bertsoak prestigiatze falta dauka zuen ustez? Alde horretatik, akademiatik, bai, esaten duzunagatik, ez? Akademia ditzen diogu horretatik. Esango nuke prestigio soziala badaukala eta behar bada gure partetik arduragabea litzateke esatea ezetz, jakinda nola doden beste euskal kultur jarduera asko ez, dago plazak betetzen ditugu, eta izugarri pila antolatzen dira urtean zehar, elkarte ondo antolatu bat daukagu, hortaz uste dut badaukagula Euskal Herrian prestigio sozial bat eta gure maite duen jende asko. Baina baita ere, bai nukleo batzuk esan duzuna, inoiz aski izango ez dela esaten duena, edo beste zerbaitekin konparaketan etengabe jarri eta gurea kopia merke bat edo poesia merke bat dela iruditzen zaiona, ulertzeko gogorik izan gabe benetan bertsoaren hizkuntza zein den, bertsoaren mekanismoak zein diren, eta nola funtzionatzen duen, beti zerbait falta balitzaio bezala ikusten dute, baina ez zaio falta ezer, bere hortan da osoa. Ezak Xabierrek ze dio. Bertsoaren eraikuntzara jo nahiko nuke, eta orduan, zuek jakina da atzeko zaurrera egiten dela bertso idatzia. Baina musika doinua ze momentutan aukeratzen da? Lehenengo doinua aukeratzen da eta gero eraikitzen hasten da? Bai, bakarrik zabiltzanean zu bakarrik erabakitzen duzu, lagunarekin zabiltzanean adostu egiten duzu, doinu bat. Eta suposatzen da, doinu egoki bat adosten duzula, egoerari buruz edo ez dakit jarri dizuten gaiari buruz edo horrela orduan, ez da berdin gai sentimental bat, edo gai dramatiko bat, edo gai alai bat, edo neurria ere, txapelketetan neurria ezarrita etortzen da, orduan ez daukazu erabaki beharrik, baina librean gabiltzanean, nik beti bertsolaria daukat, librean gabiltzanean nola funtzionatzen duen. Azken batean txapelketan arau asko jarrita daude, eta orduan ez daukazu erabaki beharrik, neurria erabakitzen badizuet eta gaia entzuten duzunean, bakarrik, kartzelakoa, orain ganbarakoa esaten den horretan, zuk erabaki behar duzu, baina nik normalean, kartzelakoa ganbara, badakit aurretik gutxi gora bera, doinu bi edo hiru erabakita nera matzan, segun ze gaian aldatzeko, baina ezin duzu, hau da, nire neure arau praktiko nagusitako bat zen, han erabakitzeko gauzarik ez ustea. Zean, segundo gutxi daukazu, eta gaia entzuten duzunean, erabakita euki behar dituzu, eta zalantzarik ez duzu behar gauza sekundarioi buruz. Gaia entzun, eta hartaz hasi behar duzu, segundo gutxi. Orduan, aldanik eta erabakirik
gehien hartu behar direna, hori, doinua zer erabiliko du, gutxi gora bera, errez egitekoak. Han pentsatzen hasteko, usten baduzu, zalantzaba sortzea nahikoa da, segundu batzuk handak izkizun, urduri jarri zaitezen, zein hartuko du, gauza horiek erabakita, ez dakit, nik horrela egiten nuen bintzat. Bi garenean, orduan adostu egiten duzut, lasaiago zaude, gainera neurriak erabakita daude, orduan ez da izaten problema handirik hori niretzat ez da izan. Bai gero, behar bada, galdetuko duzu, kantatzeak eta musikak eta abar, eta hor bai esango ditut gauza batzuk. Gero galdetuko. Momentu hortan pentsatzegoak ez dira, baina normalean, txapelketa batera zoazenean, badakizu ze fasetan zauden, nun dauden, ze harikita dagoen, ze neurri egongo den, binaka pentsatu behar baduzu, adostuko duzu, edo igual aurretik itzegin duzu, dana dela, baina doinua gutxi gora bera, erabakita, eraman behar duzu, eta bakarrik egin behar baduzu, eraman behar duzu. Erabakita ere ez, zeren gero gaia entzuten duzunean, zu pentsatu duzuna espada, euki behar dituzu, alternatiba bi edo hiru edo aldatzeko modukoak, gaiaren koloreari jarraitzeko modukoak, eta ni inoiz erratu naiz. Pentsatu da daukazu, baina gaia ez dator ondo bat jarri doinua pentsatu da daukazuna, baina han ezin duzu hasi pentsatzen, nik hori agri daukat, pentsatu daukadana egingo dut. Segura ez da pentsatzen hasteko momentua holako gauzetan. Orduan, bai, baina hori ez dut uste problema handirik den edo, niretzat ez da izan behintzat doinua pentsatzea, adostea bai behar bada. Bai, adostea behar bada bai, egia esan eundaka doinu dauzkagu eta berez loxatzekoa da, ze gutxi erabiltzen ditugun, ez dauden guztiekin, azkenean plazan beti gabiltza antzerakoekin, baina igual egia da txapelketan hartzen duela pixu handia doinuaren aukerak eta horrek, eta egia da goltzara igo aurretik jasosketa eginda dagoela, eta orduan badakigu sortziko txikian Xabier da bio garela, ez? Eta sortziko txikian, gero daude, neurri bakoitzari aurre suposatzen zaizkion tonuak. Orduan, sortziko txikiari aurre suposatzen zaio umorea. Sortziko handiari aurre suposatzen zaio txapelketan behintzat seriotasuna. 10ko txikiari erdibidea, badoia pixka bat enkasillatuta eta askotan gehiegi inkluso, hainbeste ze amaitzen dugula beti doinu antzekoak erabiltzen ariketaro, eta agian gauza oso interesgarria gerta daitezke sortziko txiki bat serio hartuz, doinu minorrago batean, ez, hori, baina arriskuak, txapelketaz, kanpo, beti, orduan hor, oso segurola. Eta gerta daiteke baita ere, zure bertsokidearen intentzioa ja sosketatik bertatik nabaritzea, demagun 10ko txiki alai bat proposatzen badizu berak, ez? Eta berak nabaritzen duzu horrutz nahi duela, zuk agian nahiago duzu 10ko txikia aukerari badago serioago hartu, eta horria doinuaren aukeraketatik askotan gaiaren nondik norakoa erdi aukeratuta gera daiteke. Eta bakarkakoetan, begira, naiz inoiz 3rekin bintzat naiz ausartu, normalean bat edo gehienez bi doinu, bai. Pare bat. Irutatik bat aukeratzen hasi behar duzu, eta aukeratzen hasi bazara, gura ez da momentu aukerak egiteko. Baina, agian, ez galdetu, gero sei dugu. Ez, arriskuak orduan, txapelketetan ez dira doinu arriskuak hartzen. Bai, arriskua, bai, nireak esan duena, bati, ez dakit, sortziko txikia, eta nahi du, baina txapelketan ari gara, orduan, baina beraten batzen bada, eta horti jarritzen diozu, baina behar bada, da ezin diozu esanan, oker zabiltza, guk hemen segurura jo behar du pixkat, eta doinu hori arriskutsua da doinu horrek errakuntzak ekar ditzake, eta baina han ezin duzu, ez da baina hasi baina, esan badizu, eta tenbatzen bada, eta gainera bera pentsatzen badu, abila dala horretan, da horretan luzitu daitekela, eta gaina hartu aldizula eta ez arazi guantizkutitzen, baina, hau ez da, batzutan adostea pixka bat kostatzen da, ze ikusten duzu, batez ere, nora eraman nahi duen, eta orduan, jarraituko dut, baina nik astiro dut,
Eta nik amaitzen duanean berehala ez hasi, guzti pixka barna sartzen da, orduan, abiadura batzuk, abiadurara joera gehiago daukate, eta gustatu ere gehiago egiten zaie, eta baina abiadura ez da ondo kantatzeko sistema beti izaten, kantatu egin behar da, eta kantuak abiadura bat izan daiteke lentuago, baina bizkorrei kantatzen baduzu, zuaz, baina enteari entzuna, orduan hor badaude izaera eta abildade ezberdinak. Orduan, hortan punturen batean behar bada sortu daiteke, baina hori normalean txapelketan badakizu norekin tokatuko zaizun da behar bada aurretik hitz egiten duzu. Han bertan azten bazara eztabaidan txarra. Nik han bertan besteak hau, segi hortik. Ez du nahi eztabaidatu. Ez du nahi hasi eztabaidan. Orduan, baina normalean aurretik erabakitzen du, hori bizkortxua do, hori arriskutzua do, bihontzat, ietzat bebai, neutzat bebai, baina nik hori, ikusten baduzu, segi hortik, ez da. Orduan, han ere, eztabaida baino, hobe da, mantzotu, barrua, eta hortik joko dugu. Baina nik neuretzat hori ez da problema handia izan. Problema handiagoa izan da, bakarrik aukeratu dudanean, da doinu bat edo beste eraman dudanean, batez ere, bat pentsatuta eta zeuk doinu berri bat eginda daramazuna eta erabili nahi duzu, eta gero zaizu iruditu gaiari dagokiona, eta orain hau egin beharko dut, hemen ezin ez hasi, orduan pixka bat zeure buruaren kontra ari zara, baina normalean gutxi gora era, aurre ikusten duzu, ze egoera aurkituko duzun, da orduan norbere izaera eta ere jentea badakizkit eta jentea badaki, nik alako solemnitate puntu batekin kantatzen dudala, eta da orduan ez dut horretan problemarik, ez dut izan horretan problemarik. Problema gehiago izan dut, txapelketatik aparte, azken batean txapelketan zeko egiten duzu, eta ez dizu ardura besteak alan, edolan, edo egiten duen pixka bat ardura badizu, baina zurea, baina bi basoazte librean bertso baskari batera, interesatzen zaizu biok ondo egitea, biok luzitzea, ez bat luzitzea eta bestea ondatzea, biok luzitzea interesatzen da. Orduan, luzitzeko, kantatzen ere luzitu behar da, eta abiaduran eta progresioan da, hori beste kontu bat da. Orduan, hor dena egin behar du. Hor aurkitu ditut, gero esango dudan, galdetzen badiazu eta galdetzen ez badiazu esango dut, kantatzeak, eta 3 puntu botako ditut, da hori berria izan daiteke, bertsolaritzan, horri, ez zaio, ez dakiz zergatik, ez zaio garrantzi teorikorik ematen da praktikorik gutxiago. Ze, bertsotan, 3 gauza egin behar dira, neurtu, errimatu eta kantatu. Kantatu egin behar dira, bertsoa, bota ez da egin behar. Hartu eta bota ez. Bertsoa, kantatu egin behar da. Eta kantatu behar da gainera, akapela. Eta orduan, 3 gauza daude importanteak, bakarrik esan egin ditu, gero galdetzen baduzu hortik. Galdetutzat eman dezakezu. Afinazioa, tonua eta espresioa. Afinazioa, denek ez daukate. Baina, ondu daiteke, hobetu daiteke. Tonua, bertsolaritzan ez zaioen garratzik ematen tonua joateari. Ez da gizergatik, jakina, gero, pixka bat hortik kanpora musikari bazarde, baina, zertan ari da, bata ari da tonu batean, beste ari da beste tonu batean, ezin dute pixka bate, kantatu egin behar da, baina kantatu, bi kantatzen ari direnean, eta batez ere puntuka ari direnean, eta batez ere emakumeak eta gizonezkoak nahazten direnean oso zaila da, eta orduan, edo ez zipininik askotak gaikar, ez zipini nahaztuta, ze ezin da batera eraman, edo ipintzen bada, eta efektu polita, da egingo dut nerearekin, berak ez dakiela ez diot esan, aproba bat hemen, egin daite, orduan, afinazioa, tonua, eta espresioa, kapela, espresio bat behar duzut, espresioa, orduan, ez dagoazu instrumenturik, ez dagoazu ritmo bat jarraitu beharrik, orduan, adibide bat jarriko dut, laskao txiki batzuk buruan daukazue, laskao txiki ez zuen hori pentsatuta egiten, baina akapela kantatzeak esan nahi du,
azeleratu, desazeleratu, atzeratu, aurreatu, basoaz kantatzen da. Ez da, zerbait sorpresaren bat ustez badukazu, atzeratu egiten duzu, bizkortu egiten duzu, eta Lazkautxi egiten zuen hori, zorginkeria osoz berez arte hori zeukalako eta kantatuko zizune, baina Josepe, eta eman dezagun kontu, hori norbaitek bat-batean kantatu zuela, behin, ez da gala, baina hasiera sorprendentea dauka, Pello Josepe tabernan dala, aurra jaio da larraune, joño, hori, mentezi handia da. Da orduan, Lazkautxik adibidez, ondela egingo zuen, egiten zuen, edozer, baina berak ez zuen hori sistematizatu, berak, hola, ateatzen zitzaion, hitz egiten zuen moduan, kontatzen zuen moduan, baina Josepe begiratzen zuen, tabernan dala, eta geratu egiten zen da. Aurra jaio dala, horra, ez da? Hori, musikaz da basoaz oso zaila da, Lazkautxik giri, musikaz azpitik jarraitzea, jarraitu aldiozu, baina oso zaila da. Edo, oraingo gure txapeldunak, Maialen txapeldun indiskutibleak, Maialenek kantatzean, ihartzen zaio batzutan jartzen duen espresioa, jartzen duen indarra, jartzen duen nortasuna. Joño, espresio bada hor. Orduan, akapela hori behar duzu, zu bakarri zaude, baliatu behar duzu, naizta bi lagun kantatzen ari, zu kantatzen ari zarenean, zu bakarri gari zara kantatzen, da zurea bakarri gari da entzuten. Orduan, zuk hor, zure bertsua eta batez ere konfiantza badukazu, adibidez, uste baduzu bertso eskazadala, zu onena baliz bezala kantatu behar duzu, baina hortarako espresio eman behar diozu. Eta orduan, hori dominatu egin behar duzu, dominatu ez, espresioa eman behar diozu. Hori oso importantea da. Hori landu daiteke, landu guztuzua. Hoxe landu daiteke, baina garrantzi eman behar zeio. Eta teorizatu egiara da garrantzi eman behar zeio. Eta tonuan joatea, dudarik ere ez. Eta esan dute nerearekin aprobatuko dudala, igual, nerearetanik tonu batean joatea, doinu berean, bagoaz edo berzo berean, adibidez puntuka, oso zaila da. Nik igual tenore bozarekin, zuk bajo zamar hartzen baduzu, nik jarraitu dizut altutik behar bada tonu berean. Hori ideala izango litzake, baina pixka bat artifiziala gertatu daiteke, zuri ondo badatorkizun niri pixka bat oktaba gora kantatu behar dut. Baina orduan ezin da egin gutxien ez tonu barruan, duo baten barruan edota, zu kantau nahi duzu moduan esate baterako, Maritxu nora zuaz, zuaz kantatzen nahi duzu moduan. Nik ezin dut zure tonuan jarraitu. Zu kantatu... Maritxu nozaz letra. Zu kantatu. Dani jarraitu. Zueltziko moduan. Puntuka ari bagina bezala. Maritxu nora zuaz. Maritxu nora zuaz eder galantori. Nik horre egiten badut. Tira-li-la-la-li-la-li-la-li. Hori bortxatuta dago niretzat. Zer egin dezaket? Ia kantazazu berriz? Bajatuko zut pixkat. Bai, kantatu berriz. Tariran, zugazi. Maritxu nora zoaz eder galantori. La-la-la, lira-lira-lira-lira-lira. Segizu. Zurera jotena baina. Tiraro-la-riraro-la-riraro-larero. Laralo-la-lo-la-lo-la-lo-la-lo-lan. Bueno, zuk orain dipizko bat altu hartzen baduzu tanik eta. Orduan, ari naiz kontradugo bat egiten, baina noa hor barruan. Hori zaila da, hori erreza da. Landu ezkero hori erreza da. Oso erreza da. Eta luzitua da gainera. Orduan, ni hasten banaiz orain bigarrenean, zuk jarraitu egin behar duzu, baina hori orain, ez zaigu behar badat. Da ni hasten naiz orain berriz, orain niri tokatzen zait hastea, da hasten naiz. Hemen gaude gu biok pasan kantari, bestetan. Tiriran, tirariran. Gizonezkoa doa kontra duo bat egiten, altutik egiten. Oso erreza da hori doinu askotan egitea. Hori lantzea zaila da, errezena.
Ez da lantzen, baina errezena. Ez da egiten, zergatik ez da egiten. Baina egin ezin dana da, puntuka hasi, da bata tonu batean, da bestea beste tonu batean, eta baina. Gaina bakizu ze pasatzen da, ez da, normalean, igual, 3 mutil puntutan da bineska edo bat, orduan, ja mutiek finkatu da eurena, eta orduan, bestea, zauzar baten frekuentzian, orduan aukeratu, orduan egizan du, ez da jarri behar horrela. Jarri launezka, edo jarri iruneska, edo jarri irumutil, edo jarri irurak nahaztuta, baina badakitenak joko bat egiten, doinu batean, badakitenak egiten. Baina hori landu egin behar da. Baina zu egin ezin duzuna da entzulea gaur epin eta pixka bat musika zena badaukatenak eta beste talde batzuk entzuten gaudenak eta joño azten da kantetan da Maritxu nora zoa zeder galantori azten da neska bat eta mutili olela lola dira lila lila lilu baina zer da hori? Baina hori da egunerokoa egiten dena, berdutan da hori gai jartzaile izaten di, baina gai jartzaileak ez dute behar badako, hori bertzolariak konturatu behar dira. Hortaz, gai jartzaile, nik hausia pentsatu, baina orduan ezin duzu hazian diskutitzen arau musikalez edo zerbait ez du, tonua joatea, hori zaila da, zaila da planteatzea, egitea ez da zaila, da zergatik ez da planteatzen. Baina nire horrein dela, bertso eskolak hasi ziren, ari naiz horretan. Baina gizonezkoetan gertatzen da, ni lasartea zogoratzen naiz, lasarteko zoa botz, bajua zegoen, alberean, uratzen duna jasoko bere tonutik, orduan ezin duzu. Azte zaizu, oso ondo, baina nik ezin dut horrela egin, hori egiten badute ridikuloa da, oilar bat, oi asko bat atzera dela ematen du, orduan zer egin behar du, orduan egingo. Baina normalean, gizonezkoekin ere ez dute hori egiten. Musikalidadean lanketa, nik ez dut, 30 urtetan, ez da kruzau nire bizitzan, bertotan nabilenetik. Berto eskoletan ez daukegule kontzientzia hori, ez dagoela figurarik, ez padago nonor benetan hori kontrolatzen duena eta arreta jartzen diona, ez da la... Nik belarri kontua behizengo da, nila ohitu egin naz. Eta benetan ohitu egin naz ontara, eta enitzade kapaz izango zuk egin duzuna egiteko bigarren ahotzera, kanbiau, gehi pentsau idea, landu egin, landu egin. Errazara egingo zenke. Guk bihar bagoaz, joango bagina ezkara, joango baina saio bat egitera, joango baina eta zu puntuetan egiten dugunean, egingo dugu edontan, edo beste doinu batean, da egingo dugu hori, eta gainera jendeari ikustatzen zaio, egingo nuke errezarez. Egingo nuke, baina para jarri egin behar da, hortara. Hori da puntu bat bakarrik. Afinazioa da beste bat. Eta esan behar da, argi. Afinazioa problema da. Eta badaude belarri batzuk afinaziorik ez daukatenak, eta hori afinazioa daukan entzulea gehienak izan ezkero, hori mingarri da. Landu daiteke? Bai, landu daiteke. Minimo bateraino, azken batean akapela zabiltza eta estira doinuak beste mundukoak, gero afinazio txarra daukatenak hartzen dituzte doinuak, handikoak igual, okerrago horrendik. Baina, egin daiteke horre, holako zerbait, afinazioa barruan konturatu, ez, nik ez dago afinazio ona, ez badaukat, nola landu dezaket. Landu daiteke eta hobatu dezakezu, eta ez zaizu, edo hain beste, ez zaizu igarriko. Edo igual, bat ere ez zaizu igarriko doinu normaletan, gora bera handirik ez daukaten doinuetan. Eta gero espresio ere, espresio, kanta ezazu. Zuek ikusezazue, entzun ezazue, Maialen Lujanbio txapelketan kantatzen, da, haren nola kantatzen du. Harek uste duzu hori berez pentsatu gabe egiten duela, harek hori pentsatu du. Eta bakarrean ari denean batez ere pentsatu du. Da aplikatzen du, pentsatutako oso bat. Zerbaitegatik dauka laguna ere musikaria handia, orduan, baina, eta beste batzuk ere, pentsatuko dute, orduan, pentsatu da espresioa eman behar diozula, ez dela bardin espresio dramatiko, espresioz, ezin dituzula denak tonu berean edo nolabait tesitura berean kantatu pixka bat hori da, edo abiadura azkartu, lentotu, hori probatzea zaila da, ez da hain zaila, hori da probatzuk egitea bertso eskolan, haizu, kanta ezazu hori, Pello Josepe horrela, Pello Josepe,
tabernan, kanta ezazu, era solemnean da, era kuadratuan. Orain kanta ezazu, ez dakit, laskautxegi kantako lukure moduan, joño, beste modu batera da. Orain kanta ezazu, zuk zeure moduan, bertzu hau, sentimentala da, eta beste bat. Hori landu daiteke ez, nik uste baietz. Bai, nire ustez bai, eta ondo legoke gainera kolektiboki, eta ez desan, hori, ondo afinatzen ez da benak edo belarri txarra daukenak, trago personal bezala bakarrik bizi edo, ez? Esan nahi dut, bestela emoten dugu, venga, basu, jun numetera konpondu dugu esun ahoz hori eta gero etorri, ez? Osa, balego, ez, lanketa hori, baina uste dut azken urtetan gehiago jungarela igual kognitibo horutz, ideeta horutz, diskurso horutz, edo uste dut fokoa gehiago daukagula horta interesa, eta niri behintzat guztiz ahaztu jate kantagintzaren prisma eta espresioa da, eta benetan oso importantea dela, konturatzen zara holako adibidetan, Maialen entzun da, eta esan da, zelan saldu dago hain ondo, ez, bertzo hori, zelan egin dau, azken puntura heltzeko zuolan, zain eta gero bota bizkor eta bai da, kontzientzia bat hartzea, eta egia ondo logokela, zekaro gure lanaren 70% da, kasi, mensajea zelan aurkezten dozun orduan. Bai, oso ados, idatzi beste... Bat konbentzitu dut, bintzat. Venga, menik aurrera, gehiago. Urtean ez dut inor konbentzitu. Gehi prosodia. Bueno, orain tarte bat zabalduko dugu, norbaitek iradokizunen bat edo egin nahi badie bai Xabierri eta bai Nereari, agian komentarioren bat egin tonuari buruz. Osa, ulertu dana da, kantari txarra bazara, hobe konpontzen badozu lehenengo ondo kantatzearena gero bertsotan sartzeko, ez? Behitu, egia esan, hiri askotan, izan diat entzuleak eta ez dakit, hemen Bilboko plaza horrein askotan, da etortzea izu bat eta izu, baina holan, garbi izan da, gordin izan da, bertzulei zergatik kantatzen dute hain gaizki. Jode, gaizki ez dute kantatzen. Baten entzungo zentu nikoan horrela, orduan orokortu egiten da, baina azten zara, orduan defendatzen azten zara, baina pentsatzen duzu, baina pixkat badauko eta errazuia, ze puntuetan izaten da gainera azkena, eta izaten da naste bat hori, eta hori musikalki ez dago, hori belarri egun batek ezin du, hori jazan ondo eta joño, baina zegatik. Ez, bueno, badakizu, hau apur bat espontaneo da, eta, bueno, badakizu, pixkat zuk lehen aipatu dituzun base horreta jotzen dugu, jatorrismo horreta, bueno, ez, hau ez da lanketa gauza astrato, ez guk egiten dugu datorren moduan, hori da balio duena, hori da espontaneo da. Bai, espontaneo da, baina espontaneo ondo egin behar du. Orduan, hori izateko motiboa bintzate kendu, edo, urtean behin, orain ez dakit egiten den urtean behingo bertso eguna egiten genuen lehen, ni horatzen ez bintzat, eta beti ekartzen genituen gonbidatuak edo alpujarratakoak edo katalanak edo galdegoak edo portugaldarrak edo kubatarrak edo egoamerikarrak eta haiek kantatu egiten dute. Horatzen zarete batzuek adin badukazuen Tomasitak nola kantatzen zuen, itzuak. Eta gainera, ritmo batean. Musikarekin orduan, hor bai, ondo afinatu behar duzu. Orduan, musikarekin bakon behar duzu ritmoan eta bar. Orduan, are behar bada akapelak beste grazia badauka. Akapelak grazia handia dauka, bai kantane. Baina, arek nola jartzen zen kantatzeko, baina aktore, autore eta moduan. Eta horrela, orduan, kanpati datozenak, pixka bat bertzolariok lehenengo gehien harritzen direna da, gure egoera estatikoa edo geldi akapela eta joño. Akapelak alde batera pixka bat imponitu egiten du, joño, hauek akapela kantatzen dute. Baina kantatzen ez badute, kantatu behar de moduan orduan pixka bat decepzioa dator, baina orduan hori. Orduan impresio hori ez ematea nahiko erraza da apurua landu ezkero. Amaitu da, esan behar dudan. Esan duzu. Bueno, aurrera. Bi gauza. Batek esaten zidan, abeslaria da, elektrotxaranga baten. Agotxarako, zagar bat hartzen zuela aklaratzeko agotxa, edo. Ez dakit zuen probatu duzuen zagarra. Zagarra jan. Zagarra jan, horrela aklaratzen duzu agotxa. Nik egiten
Eta beste gauza bat, aurreko egun baten, taberna baten, esan zidan batek, bertsolariak, zezen posturagatik, horrela jarrita, eskuak hemen, etxean, nik esaten zion diot, eskuak horrela jartzen baduzu batzutan dela, tentsioagatik ere bai. Zaude gainera hor, 10.000 edo 6.000 pertsonaren aurrean, tentsioa dago, ez? Eta orduan, zaten dit horrela ez dela, postura hori ez dela ona berak zioen, horrendik ez, beste egun baten, esan zidan, beste egun baten diskutituko dugu horren inguruan, zenik esaten nion, hori igual da tentsioagatik edo ez dakizar. Eta di hori postura hori ez dela ona horrela, batez bai horrela, bazaude. Batzuk kantatzen zuten horrela, ez? Paperra ateratzen baduzu ez, paperra atera behar duzu, pixkate... Eta zaude ez dakit, ez da, kalo, horrela, nik askotan kantatzen duzula igual eskua sartu eta boltsikotan, daude eskuak behintzat lasaiago daude. Zan dizut, zaude postura, ez? Ba ez dakit, horren inguruan zer pentsatzen duzu, ez? Postura hori plan hemen sacando pecho, desde luego... Nik uste postura korporala bertsolaritzaren historian ere asko aldatuko zala, ez? Mikrofonorik ez egoen garaitik zelan kantatzen zuten nahita ez, paparratera eta ozen eta espazioa hartzen, gero berra mikrofonoak ekarriko zuen akomodatze bat, baina era berean demokratizazio bat ere bai ahots ahulago edo finagoek ere entzunalizateko. Eta nik gero maila personalean, oraindik nire baitan bizi den burruka bat bezala da, nire buruari gogorarazi beharra, ostra, nirea, eszenarioan zaude hartu lekua. Ze batzutan, oraindik ez, desagertu nahi izango bazenu bezala eta eszenarioan zaude. Ez da, zure barruko beldurrak eta txikitze hortan, nolabait, hasten zaila horrela, eta psikologiko kriston aldea dago, egitea pun da, hartu, eta hau da, nire lekua momentu honetan, eta kantatu egingo dut. Baina... Hartu lekua diozu, zer da hartu lekua? Hartu lekua, inkluso, espazialki, bai. Ez eta ez egon... Horrela jatzen zarela, ez da... Ba, askoz gehiago zute egingo, baina... Ez, baina hori, esan duzuna sorbalak pixka bat hau eta ez dakiz zer, ahotsa mugatzeaz gain, mugatzen duzu autokonfiantza momentu askotan, eta ahotsare ateratzen da makalago, eta transmititzen duzuna ere da, beldurra edo inseguridadea, eta gauza askok zeharkatzen gaitu gutako gogitza, eta hor da beldurra asko eta gauza asko, baina bai, oraindik ere da esan behar venga, nerea, jazta. Alduntza ariketa bat. Alduntza ariketa bat, eta goratzen dizun editurreak behin elkarrizketa bat egin zidotenean esaten zuela berari, Josu Zabalak eta Igor eta biei hasi zirenean zazpi eskalen garai hartan, eta esan ziela Josu Zabalak esaldi bat, eta zen, holtzan zauden une bakoitzean, edo holtzan zauden ero, importantea zara. Eta egiten ari zarenak inporta du, eta hartzea ez arrotzeko, ez beldurtzeko, baizik eta konstiente izateko, eta hortaz ez hasteko txikitzen, benetan, merezi duzun leku batean zaudenean. Gero da torroria, merezimenduaren meloia, torroan, ez du merezi, orduan, bueno, orduan mekanismo pila bat ez, baina... Hori, gizonei ere pasatzen zaie? Bai. Pasatzen zaie. Bai. Ia, bertsolari bat maila hundira llegatu danean, ez dakit finaleta, orduan, esperientzia badauka eta burua, baina hori bai. Da zuk esan duzuna, adibide, zuek hor zaudete, zenbat aldiz tokatu zaigu bertso bazkarietan eserita maila berean egotea, bertsolari. Bueno, nik ezin dut eserita kantau. Orduan, nik zutitu egin behar dut. Baina bi motibo batik, alde batera, oraintxe ere, kantatuko banu, zutitu egingo nitzake. Zergatik, bi motibo batik, alde batera, neu batik. Leku hartu izan dituzu, nik ez bakarrik kantatu behar, nik hemen daurrean dagoen jentea dominatu egin behar dut. Da hor dagoen jenteak nahi du dominatua izatea, ez du nahi kikilik hor, dominatua izatea, hau da, impresionatua izatea nahi du. Orduan, nik hori ezin dut parean jentea burua luzatzen, ala dagoenean ikusten ez denak, ez dauka inbeste garrantzia. Askotan, gertatu zait, niri hori, bertso bazkarietan. Eta igual laguna ez du nahi. Baik kantatu eserita. Nik zutik kantatu godiet. Konpon, eserita kantatu, baina ura kantatzen ari danean, atzean izketan ari da, edo hola burua luzatuta ez. Jendea entzun behar zaitu eroso. Ikusi egin behar zaitu. Orduan, alde batera, neuk behar dut
sentitu, jentea, ikusita, dominatzen dut edo menpeatzen dute publiko, ze hemendik neuk ere ez ditut ikusten, eta enaute ikusten batez ere, enaute ikusten. Orduan, nik neu kantatzeko, eroso kantatzeko, zutik egon behar dut, eta kantatu behar dut, Pello, Josepe, dorla. Orduan, zin dut, eserita, hau ez da. Eta inkluso deserosotasun puntutxo bat, ona da, alegia igual, jarrita zaudela, lasai egita erdi espazen biltza bezala kantuan, baina... Eskutatzen bezala. Hori da, baina eskurtasunak... Atzean dago jentea marmarrean azten da. Han, edo, espazeituzte ikusten, bertso berdinak ez du eragin berdina egiten. Hori argi dago. Hori ere nahiko elementala da, hori normalean zutik egin du, eta hori jenteak zutik egin behar dugu, ikusi egin behar duzu jentea ikusi behar zitu. Baina batzutan, ez nik eixi, segi, nik zutik egin dut. Nerearen ahalduntze ariketarekin daukazer ikusia seguruen horrek, ez? Espazioa hartzearena. Bai. Hori txapelketarako, eta hori gogorazten naiz ni, hori garaian, gero, neskak eta maialen dago, hauek azizirean beste modu bat. Lopategi esaterako niri lehenengo txapelketan, altutik antego esaten, zezan nahi du horrek. Altutik antego esan nahi du, zuke ez altutik, abotza altutik erabili, ez. Zu kantatu sendo edo indarrez. Indarrez ez du esan nahi violento ez, baina kantatu, jenteak esateko, hori konbentzitu da, zerbait esaten ari denaz konbentzitu da, baina kantatzen baduzu bertso hon bat eta horrela, pixkat horrela, orduan altutik kantatu, eta hori esaten ziren, ikaslei, zu lopategia zibil zinen? Ez ba, zu gaztea zara. Baina hori esaten ziren, pini mikrofonoa da, pinio, mikrofonoa golau, burua gora. Bueno, hori esageratu ere ezin duzu egin, baina kantatzeko aktore batek kantatzeko konfiantza duenak postura zein da. Hau, da begiratu behar du, da mobitu behar du pixkat. Batez ere, saio normaletan, txapelketa batean, zentrat pasatu eta kontuz, beste kontuz. Baina saio normal batean, berso bazkari batean, begiratu behar duzu, eta ara, eta ona, eta hola, eta kantatu, eta dan, eskuarekin da hori. Hori dan hori, egin daiteke eta egin behar duzu. Batzuk gehiago bateatzen zaie, baina gutxienez atara behar zaie, jendea ikusi behar zaitula, eta zu jendea dominatu egin behar duzula. Eta hori dela, jendeari ezin diozu apaltasun itxura eman hor. Jendeari eman behar dizu, impresionatu egin, jendea hori nahi du. Entzule horreta ez hori da, honek kantatu nahi dit, eta gainera, kantatzen duena, sartu egin nahi dit, hori nahi du. Bueno, beste norbaitek zerbait... pentsatu botelleroa ematea pelotaria moduan. Kantxatik urtezen nuenean, berriro kantxara eta segi pilotan, bersotan bardi, hau lekuan... Ni nahi dut hori. Ni horren alde. Botelleroa gehiago duke. Bai, nik uste dute botelleroa behar liatekela. Nik uste bai. Eta irteteko ere bai, zestenari eta bat, ozei eta handatu ze... Irten behar zara, pixka bat irabaztera, zatozen moduan, ez urkabera zatozen moduan. Torri behar duzu, horrela, batek egingo du, baina irabazietanak egiten dute, denak, da saio bat ondo atera, orduan, zailkapen badago, baina atera behar duzu, jenteari, eta horrela, ez da burua, zekarri behar duzu, ez duzu etorri behar bildurre sensazioa ematen. Orduan, botileroa, mezen ingolo gaizu, jaso pixka burua, eta hor zaudetenean, segita zaudetenean ere, holtzan zaudeten, hori. Eta bat ez gero gerra psikologikoa azten denean zeure burua gazte, indartzu sartzea erretza da, baina igual ja bi ofizio zulora edo zulo xamarrera joan jatzu zenean, eta oraindik beste lau falta, zelan ez gainbera etorri faltadan ordu bete hortan. Eta hor atzean zu aulkian, nik neure burua destruidu eineike, hori, ahotz horrekin esan ez, ja bi indosuz txarto, ja hemendik aurrera ez, horregongo balitz bat lagun bat esateko, nerera, pla, emon Aquarius trago bat, ondino aldozu altzau, ez, horako bate bat atako zaitxune, zurrumilo hortatik, txapelketan, oso beharrezkoa. Baina hori zuek eraman dezakezu, ez? Ez. Ez?
Bueno, batez ere gero dagoenez kartzela eta ez dakiz ezin da egon pertsona bat horre baina besteetan lagungarri gisa edo... Baina holtzatik ere ez gara geizten hor, bueno, pingan egoa, ez dakitz. Hortxe daukazu, esan duzuneko egoeran dauka kantaera behintzat, hori garantizatuta daukazu, zu kantaera ematea, zeuna egin tonua, hori garantizatuta igual, gaiz jode, txartu, horrengoan desmoralizatuta eta bar. Baina kantatuko dut, onena izan banitz bezala. Hori, zeure esku dago. Impresio hori kantatu dezakezu, badakizu kantatzen. Urrengo gaia datorkizunean... Amuriza botillero ona izango zinateke, eh? Uste botillero ona izango zinatekela, eh? Zer izango nintzateke? Botillero ona. Bueno, bai, hori botillero ona izango nintzateke, Iñaki. Ni behar, ditu gotz. Dana daukate botilleroa, eskolariak, probalariak, eta hitzaren kirola egiten duzuenok, ez daukazu botillero hori. Hitzaren kirola ikasmatua du. Bai. Horre badauka, metafora moduan badauka zentzu bat, orain botilleroa jartzean, baina bai, zer esari duen, da egia da. Batzutan goian dagoenari belarrunduko bat ematea merezi du. Espabilo bai, ze denbora bukatzen ari zaizu. Orduan. Arrezkoa da nereak esan duena, leku hartu dut, baina handik ordu laurdenera ze pasatu da, lekutik urten egin dut. Bai, pelotari pasatzei hori, jeban, orain, zerin, Gernikan da, hor Zestan. Alkarri izaten dizituen kaso guztiak entzutea hori entzulentzat, telebistatik ez da darra, nire hori zai gustatzen. Baina hori ezin da alkarri adirazi jendeak entzun gabe, eta gaina zatarkeri asko eta txarrasko, eta beti edo gauza bat, edo gauza... Baina botelleroa handaude, baina batzutan botelleroak ezin dabe lortu biek irabaztea. Orduen ezin dabe, ezin dute lortu, orduen, baina animatzeko bai. Da hori, botellero batzutan, kusi izan ditut eta entzun izan ditut, barrioloak eta esatezu, behira, botellero hori ondo ari da. Han ez diozu, justuan da bilenarik nekatu eta atzetik doan, burua apurtu behar da, burua kargatu behar. Han, igual, hitz gutxi egin, nola animatu behar duzu, pixka bat ezinean da bilena. Askotan maitasuna eta babesa eta listo. Ez da egit. Hor teknika batzuk egongo dira, baina batzutan, haupa, eta miga, hauxu, ama da bi galtzen igual, da haupa. Horria. Orduan, ez da egit, hor teknika batzuk daude. Botilleroak badituzte eta zeo zergatik daude. Bueno, amaitzen ari gara, norbaitek gehiago galderaren bat, iradokizunen bat, bere burua aurkeztu nahi du Nerea edo Xabierren botillero izateko, hori ere bai. Nire botillero izateko ez orain. Orain, Nerea nahi baneu. Zu botillero izateko, bai. Nahi baneu botillero, igual ba, baina ez. Nik ea bertzularitza... Zu badak izu ezer dan chat GPT? Bai. GPT? Chat GPT zu badak izu zer dan, adimen artifiziala, gaida, gauzak egiteko, zuk eskatzen diozu webgunean, xabier.eusera sartzen zarenean, aprobetsatzen dozu, eta esaten diozu, idatzi dazu, kantu bat, ez dakit zeri buruz, maitasunari buruz, iluntzea datorrelako eta nire maitea ez dagoelako nire alboan. Eta ChatGPTek segundu baten egiten du. Bai, nik azkeneko zikasi dudan daurakian kanta bat horrelakoa da. Bai? Baina esatera nindua zuen... Jubilatu berri izan bati, ChatGPTek ez dakiela bertsorik egiten, euskeraz. Eta hori zer da, abantaia edo desabantaia? Ez dakiela makinak, ez dakiela bertsorik egiten. Poemak ere ez. Googleen traductoreak ere ez daki. Hori zer da, abantaia ala desabantaia? Ez daki, nik... Oraingoz abantaila, demora ematen digulako, beste hizkuntza batzuei ez bezala, ikusteko norantz dijoan hau, eta euskarara pixka berandu hau eritxiko da beti, orduan ikusiko dugu, norantz dijoan, nire ustez, tresna izugarri haundi, ja bada, eta ja ekarri ditu izugarri, aldaketa izugarri pila, nire ustez hor egon behar dugu nola bait, baina ezakit nola. Ez du nahi bakarrik kreadore izan dadin. Igual, bertso bat euskara kontutan arditzala,
bertsolariei lanak kendu gabe. Hori litzake onela, ez dakit, Google den bezala, ez dakit. Benetan, agian bagaudela puntu estrategiko batean, erabakitzeko, erabaki behar izan zenean bezala webguneak sortzea Googleen, horrego nahi dugun edo, ez da segurazki egon egin beharko dugu. Ni iruditzen zait, ja hartzen ari den dimensio izugarriarekin, horrez bagaude agian kanpo geratuko garelako, baina badago esaldi ezagun bat ez dakit nun irakurri nuen, nola amaitu du robot batek poemak eta dibujoak egiten eta nik fregona pasatzen da, platera garbitzen da kozinatzen, eta ez alderantziz, ez? Zelen pasi hori gertatuko estela, horreko dira robotak eta kenduko dizkigute lan hauek, fregatzearena, kozinatzearena, ez. Etorri dira, eta ari dira poemak idazten, eta ni ari naiz fregatzen. Zorduan, nola, ez da dein hori gertatu, ez? Bueno, momentuz ez daki. Ez dakigu, zer. Ez, da pentsa hemen 1000 urtera zer izango den. 1000 urtera? Hau hemen aurrera doa. Igual lurraz da existitzen 1000 urte barru. Ez da izango pentsatu beharrik. Ez da egongo gizateriarik 1000 urte barru. Horrela jarraitu ezkero, ez? Ez. Hau beste eztabaida bat da, Bai. Baina, igual irabaziko du. 1000 urte ez dira, ezer, Bueno. Pentsa. Bai. 200.000 urte dozoma dara matzagu hemen. Guk ez, Guk ez, baina, gizateriak eta baina, 1000 urte orduan uste zu hartxa hontan. Zakipa, ez nahi zauzartzen esate. Beste egun batean, beste eztabaida bat. Bertzotan hori. Hori da. Bertzotan hori ere. Hori da. Eskerrik asko, Nerea, Xabier, eskerrik asko zuei etortzeagatik. Mila esker. Hori asko.